Kaixo Miren. Gela nago, ikasten ari naiz. Sukaldera orain, zer gertatu da ba? Ados, banoa. Ane, begira. Ai, ama, ze maitagarria! Non topatu duzu? Egoitzako sarreran zegoen, izkina batean bakarrik. Koitadua, ze polita zaren. Ies egingo zuen etxe batetik? Ez dakit, ez dauka lepokorik. Zain egon naiz ingurura begira. Ez da inorra saldu eta barrura sartu dut. Gosetuta egongo da. Emango diogu esne pixka bat? Bai, Nahi duzu esne pixka bat? platertxo batean jarriko diogu lurrean? Ados. Hartu, polita. Edan, gosetuta egongo zara. Egoitzan ezin da animaliarik eduki. Konturatzen badira, kalera botako dute. Eta zer egingo dugu? Nik ezin dut etxera eraman. Nebeak alergia diekatuei. Nik ez dakit. Amak ez dukaturik nahi. Ai, ane, enkargu bat egitera joan beharra daukat. Zainduko duzu, mesedez. Nola? Zer egingo dut? Eta norbaitek ikusten badu? Igo gelara eta itzultzen naizenean erabakiko dugu zer egin. Ados? Tira ba. Zatoz nirekin txiki. Kaixo, Ane, Ama, zer moduz polita? eraman dezaket katutxo bat etxera, ama? Zer? Mesedez, ama, oso polita da. Nondik atera duzu katu bat? Lagun batek topatu du. Oso polita da. Ama, gero deituko dizut. Zer? Ane, kalera atera naiz eta pertsona bat katakumearen bila zebilen. Bere jabea da. Benetan, Ekarri, itzuli egingo diot. agur txiki, maitagarria zara.